Ekainaren batean okupatu zen mende erdiz utzik zeraman eraikina. Ordutik handia izan da auzotik eta txoko guztietatik iritsi zaigun babesa. Erratza, fregona, elektrizitate lanak, txandalarientzako baskaria prestatzen, materiala ekartzen, margotzen, bozina jotzen, ideiak emoten, kamisetak erosten, sinatzen, sarean eratzen. 1500 sinaura inguru Uribarrientzako espazio soziokultural autogestionatu baten alde, okupazioaren alde. Trabak asko izan dira, agerikoa da gazteria kritiko eta oso antolakuntzak askori pirria eragiten diela. Batzuk kalez jantzita, beste batzuk kaskoekin. Besteak etxeko batak kendu barik kritika superficialak bidaltzen dituena. Eta beren bulegoetan dardarta dauden azkunaren kolega. Guzti horiek joan daitezela Gaztaniazeko zentro zibikora. Horrekin nahikoa eman daukagu auzokideok. Hor egin! Argi utzi nahi dugu auzoaren abandonoak bakarrik beldurtzen gaituela. Identifikazio, mehatxu eta kriminalizazio saiakera guztiak gutxi izango direla Uribarri piztu den Patakon bandoleroaren kemena frenatzeko. 6 pisu, hauts itzela, hutsaren oihartzuna, begiak itxi eta 11 kolore eta proiektuz beteriko auzoa irudikatzen dugu. Hain zuzen ere, Ametsen Errepublika. Uribarri piztea helburu du Patakonek. Proiektu hau ez dira lau horma eta zabai bat bakarrik. Lan estilo eta filosofia bat da. Autoantolatua eta finean, autogestionatua.